Kaixo ikasleok. Gaur ikusiko ditugu Cover Up estrategiaren ondorioak lehen mailako ekuazioak ebazterakoan. Eta Cover Up estrategiaren bitartez ekuazioak ebazteko jarraituko dugu eskema bat. Lehenengo beti batuketak eta kenketak alde batetik bestera pasa behar ditugu, berdintzaren alde batetik bestera. Batuketa eta kenketarik ez badago, orduan biderketak eta zatiketak pasako ditugu alde batetik bestera. Eta azkenik batuketa eta kenketak edo biderketak eta zatiketak ez badaude, orduan parentesiei arreta jarriko diegu. Kasu honetan daukagu adibidez ekuazio hau. 4 isa gehi 10 berdin 34. Hemen daukagu bi eraiketa, alde batetik 4 bider isa eta plus 10. Beraz, eskema honen arabera, lehenengo izango da batuketa pasako duguna berdintzaren bestaldera. Pasatzen badugu alde batetik bestera, kontrako eraiketa egin behar dugu. Plus 10 hau bestaldera pasatzen da minus 10 bezala. Beraz daukagu 4 isa berdin 34 ken 10. 34 ken 10 egin dezakegu, hori da 24. Beraz 4 isa berdin 24. Orain bakarrik daukagu biderketaren eraiketa 4 bider isa berdin 24. Beraz, biderkatzen dago 4 hemen bestaldera zatitzen pasako da. 24 zati 4. Beraz, isa izango da, eraiketa eginez, 24 zati 4, 6. Hori da, ekuazioaren soluzioa. Ordezkatzen badegu, isa hemen, 4 bider 6 da 24, gehi 10, 34. Beraz, ondo ebatzi dugu ekuazioa. Bigarren adibide honetan daukagu 2 bider isa ken 6 parentesi artean berdin minus 12. Daukagu biderketa bat, bi eta parentesia. Beraz, eskemari jarraituz, biderketa da lehenengoa parentesiak baino. Beraz, bi hau biderkatzen badago, pasako dugu bestaldera zatitzen kontrako eraiketa delako. Beraz, isaken 6 berdin minus 12 zati 2. Eraiketa egin dezakegunez, minus 12 zati 2 da minus 6. Beraz, isaken 6 da minus 6. Orain, daukagu kenketa bat, bakarrik, ez daukagu beste eraiketarik. Beraz, minus 6 hau pasa dezakegu bestaldera kontrako eraiketa eginez. Minus 6 bihurtzen da plus 6. Beraz, isa berdin minus 6 gehi 6. Eta minus 6 gehi 6 da 0. Aldatzen badegu, zenbakia leku batetik bestera, beti egin behar da kontrako eraiketa. Ez badegu ezera aldatzen, hori ez dugu aldatu behar zeinuz. Adibidez, isa hau geratzen da isa bezala hemen. Bale? Bueno, hirugarren adibide honetan daukagu 2 bider isa ken 10 parentesi artean plus 12 berdin 2 ekuazioa. Beraz, hemen daukagu biderketa bat, 2 bider parentesi bat eta batuketa bat. Eskemari jarraituz lehenengo batuketa izango da aldatuko duguna bestaldera. Beraz, 12 pasako dugu berdintzaren bestaldera. Plus 12, bestaldera minus 12. Eta geratzen zaigu hemen bakarrik 2 bider isa ken 10. Lekuz ez dugunez aldatu hemen eserrez, berdin kopiatzen dugu. Beraz, 2 ken 12 da minus 10. Beraz, 2 bider isa ken 10 berdin minus 10. Orain, alde honetan bakarri daukagu biderketa bat eta parentesia. Beraz, eskemari jarraituz lehenengo da biderketa parentesia baino. Beraz, bi hau pasako dugu berdintzaren bestaldera zatitzen bezala. Kontrako eraiketak direlako. Beraz, isa ken 10 berdin minus 10 zati 2. Eta minus 10 zati 2 eraiketa egin dezakegu da minus 5. Beraz, isa ken 10 berdin minus 5. Bakarrik daukagu kenketaren eraiketa. Beraz, bestaldera pasako dugu batuketa bezala. Beraz, isa berdin, minus 5, berdin geratzen da, aldatzen ez dugulako lekuz, eta minus 10 aldatu egunez lekuz, kontrako eraiketa plus 10, minus 5 gehi 10, hori da
isa berdin bost. Edo 10 ken bost. Hori da, isa dela bost. Soluzioa ordezkatzen badezut hemen, bost ken 10 da minus bost, bider bi minus 10. Gehi 12, bi. Ondo ebatzi dugu ekuazioa. Beste adibide bat hemen, isa gehi lau zati bi ken lau, berdin bat, daukagu zatiketa bat eta kenketa bat. Beraz, eskemari jarraituz lehenengoa da kenketa, zatiketa baino lehen. Beraz, bestaldera pasako dugu plus lau bezala. Bat gehi lau da bost, beraz, isa gehi lau zati bi da bost. Orain daukagu batuketa bat, daukagu zatiketa bat, beraz, zatiketa hau pasako dugu bestaldera. Nola? Biderketa bezala. Beraz, isa gehi lau berdin bost bider bi. Eta bost bider bi da 10. Isa gehi lau berdin 10. Batuketa daukagu bakarrik hemen, beraz, bestaldera kenketa bezala. Isa berdin 10 ken lau, hori da isa berdin 6. Ordezkatzen badezut hemen, 6 gehi lau 10 zati bi bost, ken lau da bat. Ondo ebatzi dugu ekuazioa. Hemen daukagu ekuazio berezti bat. Ez ezaguna daukagu berretzailean. Hemen dago lerroan, baina hemen dago goian berretzailean. Beraz, hemen bai cover-up aplikatu behar dugu berretzailean. Hau da, bi isaken 28, tapatzen badegu, 3 ber zerbait da 9. Eta gu badakigu 3 ber 2 dela 9. Beraz, bi isaken 28 izango da 2. Beraz, hemen daukagu kenketa bestaldera pasaz batuketa bezala, biderketa baino lehenago egin behar delako, beraz, 2 plus 28 da 30, 2 isa berdin 30. Daukagu bakarrik biderketa, 2 bider isa, beraz, 2 hau biderkatzen badago bestaldera zatitzen. 30 zati 2, beraz, isa berdin 15. Ordezkatzen badezut hemen, 2 bider 15 da 30, ken 28 2. 3 ber 2 da 9. Ondo ebatzi dugu ekuazioa. Eta bukatzeko, adibidez, hemen daukagu kutsatxo batutzaile bat, edo batukorra bat. Badakigu, bekoak batuz, isa gehi 8, da emaitza goikoa minus 3, beraz oso errez ebazten dugu hemen ekuazioa. 8 hau bestaldera pasa kenketa bezala, minus 3 ken 8 minus 11. Minus 11 gehi 8 da minus 3, ondo ebatzi dugu. Eta hemen daukagu kutsatxo biderkatzailea. Badakigu bi bekoak biderkatuz goikoa ematen duela. Beraz, 5 bider isa izango da goikoa minus 15. Beraz, hemen ja askatzen dugu 5 hau biderkatzen dago bestaldera zatitzen. Minus 15 zati 5 da minus 3. Isa berdin minus 3. Ekuazioaren soluzioa. Zergatik 5 bider minus 3 delako minus 15. Bale? Hau da, cover-up estrategiaren ondorioak, ekuazioak ebazteko, horri buruz jakin behar dezutena.